Begira ia bazter guztiak ezagutzen ditugu. India, Ozeania, Ginea Berria... Leku exotiko bat, bakarti bat ezagutu nahi dugu. Daukazun ez ezagunena. Bai, hoxe. Bila zabiltzaten hori badaukadala uste dut. Munduko leku bakarti eta apartatuena. Gasteiz. Gasteiz? Oso exotikoa ematen du. Ez der sekula entzun? Ez da nik ere. Euskadiko hiriburua da. Zer diozu? Ez algara gu. Bilbo. Ez, baizea. Gainera, Gasteizen dagoena ez duzen munduko beste inongo hiriburutan aurkituko. Artium, elektrolinerak, arte moderno museoa. Ine bada. Erastun berdea, Kriston rotonda pilak, biztanle bakoitzeko rotonda bat, eta duela gutxirarte munduko gauzarik bitxiena izan dute. Lehendakari sozialista ajureenean. Eta hau, zer da? Katedral gotiko importante bat? Bueno, ez da Guggenheim, ez da San Mames ere, baina merezi du. Baina Gasteiz hau munduaren beste aldean egongo da? Bueno, lasai, guri ez zaigu inporta transbordo asko egitea. Ez hoxe da honena, Gasteiz Bilbotik ordu betera dao. Tira ba, erabakita. Joan egin beharko dugu leku hau ikustera? Ederki ba, bete paper hauek. Aizu, barkatu, galdera bat. Nik sarritan emon diot bira munduari, badakizu, txurdinagatik hasi eta sani naziora joan da etorri. Baina, baldago ezer Bilbotik kanpo.